Kaixo, ongietorriak Azalera bideo podcastaren bederatzigarren saio honetara. Eta, nola ez, jaialdean ohikoa den moduan, landuko ditugu tokiko gaiak eta bereziki egunerokotasunari lotutakoak. Horretarako, bi ez, hiru gonbidatu ditugu, alde batetik Laudioko alkatea Inizen Azaka eta bestetik, Areta Herri Eskolako hezkuntza komunitateko kideak, eta, bueno, bakoitzak baditu bere erronkak, Ainizek, Laudioko udalaren inguruan hitz egingo digu, eta bestetik, bueno, badaukagu bate joka aretako mendeurreneko ospakizuna. Orduan, hoiek izango dira izpide gaurko saioaren gaiak. Eta, bueno, gehiegi ez luzatzearren, egingo dugu tartetxo atsedenalditxo bat, eta berehala sartuko gara, Ainize Gaztakaren elkarrizketan. Eta esan bezala, tokiko gaiak eta tokiko erronkak lantzeko, gurekin daukagu Ainize, zer moduz? Kaixo, egunon. Ondo. Ondo izan Esan behar, ez? beharko. Bai. Jendeak ezakiena da hemen daukagula apur bat tentsioa makal, ardura, erakunde arduragatik hemen Ahaleginduko gara, ahaleginduko gara. Bueno, hasteko, Ainize, duela ja hilabete batzuk daudela Laudioko Zabor pneumatikoaren bilketako langileak greban, eta azken asteetan, apur bat, begibistakoagoa izan da, ez, greba horren ondorioa. Zelan dago lan gatazka hori, ez dakit langileekin hitz egin duzuen, zelan Bai, daramazu? apur bat bai. Ia, egia da, zuk esan duzun bezala, hilabeteak ia badirela, pneumatikarako langileak beraien hitzarmen kolektiboaren negoziazio horretan greban ari direla eta Laudion zerbitzu minimoak aplikatzen ari direla. Negoziazioa ez daude barakarrik beraiek, negoziazioan ari dira beste herri batzuekin batera eta enpresarekin, eta bueno, hor zailtasun berezi bat daukat ere, handicapa da Madrilen kokatzen dela enpresaren negoziatzailea, ez? Eta, Laudi hori dagokionez, zerbitzu minimoak aplikatzen dira, hasiera-hasieratik aplikatu dira, baina bai gertatu zela aurreko astean uste dut, edo orain dela 2 aste matxura handi bat egon zela. Laudion matxura handi bat egon zen, eta sistema guztia blokeatu egin zen. 2-3 egunez, zabor bilketa eskuz egin behar izan zen, hori, salde batetik antolatu behar izan zen zabor bilketa hori, eta aparte, matxura konpondu. Behin hori eginda, 2-3 egunez horrela egon ondoren, berri zerbitzu minimoen aplikazio arruntera bueltatu gara. Eta, egia esan, zerbitzu minimo horiek ematen digute aukera alde batetik herritarrok jasotzeko minimoa den zerbitzu hori, eta bestetik beraien aldarrikapenak egin ahal izateko, eta oinarrizko eskubidea den greba eskubidean jarduteko, ez? Eta udala, azken egunetan ahalegindu da beraiekin harremanetan jartzen, eta horrela lortu dugu, eta hemendik aurrera espero dugu komunikazioa handiagoa izatea. Atsegin handiz hartu dugu ere, egia da jarrera, eta pentsatzen dugu interesgarria dela udal bezala jakitea zertan dauden edo zelan doan negoziazioa, azken finean gure herriari ere eragiten duelako. Eta zabor bilketatik amiantora egingo dugu jauzi. Orain egingo duzu edo prestatzen ari zarete halako inventario bat, egia da, ez dela lehenengo aldia egiten dela Laudioko udalean, baina aurrekoren batek argi eta garbi egin zuen kale, hori bezuan kiroldegiaren kasuan. Zein da errolda berri horren asmoa, edo nola dara mazua prozesua? Agian kontekstu ezberdinak dira, eta gainera ere planteamendu ezberdinak. Oker ez banago 2013 urtekoa da udalak egiten duen lehenengo zensoa. Zensoa hau da, jatorriz edo lehenengo egiten den zenso hau da, instalazio publikoetara mugatzen den zenso bat. Eta, zuk esan bezala, aurre ikusita ez zegoen espazio batetan,
legegintzaldi honetan agertzen da amiantoa kiroldegian, gainera gure harridurarako begibistan zegoena, osea, hasieratik begibistan egon dana. Eta zentzu horretan, edo kasu horretan egin genuena izan zen, ze bi tokitan agertu zen, alde batetik aldegeletan, eta bestetan gradetan. Interbentzio txikiagoa suposatzen zuen aldagelak, orduan momentuan konpondu zen, eta gradetan eragin alizateko, edo hori guztia atera alizateko, kiroldegia itxi behar da. Beraz, enkapsulatu egin zen, eta orain udan jakin badakizuen nola abuztuan mantenu obrak egiteko, eta kiroldegia izten den, orduan aprobetsatuko dugu tarte hori kentzeko. Aldi berean, eta gure asmoa delako legeak eskatzen dituen pausu horiek ematea, legeak ezartzen dituen baldintzetan planteatzen den zenso berri bat egiten ari gara. Bestarekin alderatuta, daukan alderik handiena da orokorra dela. Publikoa eta pribatuak diren eraikuntzak baloratzen dira. Eta horregatik orain, egun hauetan egon da pertsona bat, kalez-kale, eta fase desberdinak ditu azterketak, eta momentu honetan kaleko azterketa hori egiten ari da. Eta espero dugu benetan sakonagoa izatea, eta horrelako etorkizunean ez gertatzea kiroldegian gertatutako hau. Eta, ekainaren 25-erako, zokeles banabil, daukazue bilera bat deituta mesari dagokionez. Zer da ara eramango duzuena, zeberez, linmesako jabetza pribatua? Pribatua da, bai. Orain linmesaren argazkia zein den argi izateko, jabetza pribatuetan dagoen, industria gune bat da, zeinetan azken hamarkadan jarduerarik egon ez den. Orduan, legegintzaldi honetan, harremana sortzen da jabearekin, eta harreman horretatik planteatzen dugu, agian, posiblea dela, aretarentzako interesgarria eta positiboa izan daiteken proiektu bat proposatzea. Lanketa bat egiten dugu, zeinetan, alde batetik bai eskatzen diogula, hori, aretarentzako onuragarria izatea, eta baita herritarrekin partekatu ahal izatea. Eta ondorio honetara llegatzen gara. Nolabait planteamendua da, aretaren eraberritze bat suposatu dezakeen proiektu bat, jende gaztea eta etxe bizitza arazoari nolabait aurre egin ahal izateko, eta ere hor, pentsatzen dugu egin ahal dituela efekto domino bezalakoak, ez? Eskolako arazoak, matrikulazio arazoak konpondu ahal izateko, gazte gehiago aretan kokatzeko, eta areta herriak daukan izaera hori, nortasun hori indartzeko modu bat, eta eraberritzeko planteamendua da. Baina da proposamen bat. Eta argi eta garbi hori planteatzen dugu, proposamen bat da. Proposamen bat da zergatik. Alderdien akordioa behar delako. Gu gutxiengoan gauden gobernu bat gara, eta gauzak atera ahal izateko akordioak behar dira alderdien artean. Baina uste dugu gobernu bezala gure ardura dela proposamenak mahai gainean jartzea, eta proposamenak alderdi eta herritarrekin partekatzea. Eta hori da planteamendua. Ahalegindu gara bilatzen interesgarria izan daiteken proposamen bat, eta orain partekatzen dugu, eta guztion artean erabaki beharko dugu, hori atera edo ez. Baina nolabait, gobernuak duen, udal gobernuak duen arduraz, mahai gainean jartzea aukerak. Eta prozesu hau nolabait apoari lotuta dago, ez? Hiri antolamendu orokorrari lotuta dago. Begirado hori ere badu. Eta, egin dituzue auzo batzarrak, zer modu joan dira, berriki ere atera da iradokizunela egiteren bat, zer handa prozesu hori? Bai, egia da valorazio positiboa egiten dugula. Hemen kaso honetan, auzo asanblea dauen gidaritza, bai taperrek eta iritikatek
enpresak eraman dute. Hauek dira APOaren berritze prozesu hori gidatzen duten bi enpresa. Orduan, beraientzako berria izan da, auzo asanbladak, edo fase honetan auzo asanbladak planteatzerena, guk eskatutako iradokizun bat izan zen, fase honetan herriarekin partekatu ahal izateko eta APOa ulertuta dokumento potolo bat dela eta eragin handia duena, nahi genuen ahalik eta ezagutza handiena izatea herriak borradorearen inguruan. Eta horretarako planteatu genituen auzo asanbladak. Horrekin egiten den balorazioa da, beste herri batzuekin alderatuz, inoiz egon den parte hartzerik handiena, zentzu horretan, egon dela edo gerturatze handiena fase konkreto honetan. Eta zer entzun dan edo zer jaso den auzo asanblada horietan. Auzo asanblada horietan alde batetik atera da nola akidura esan nahi dut, gaur egungo egoera, nola orain arte ez den gai izan APO berria edo APOa berriztatzeko, horrek suposatzen dituen ondorioak pairatzen dituen pertsona asko daude eta pertsona asko gerturatu dira auzo asanblada horietara. Eta bestetik, agian borradorearen ikuspegitik, alde batetik, aukera izan dugu, ze askotan gertatzen da, zure kasu konkretuari begira geratzen zarela, ez? Eta alako kolektiboan begiratzerakoan lortu duguna ere da auzoaren ikuspegitik aztertzea eta proposatzea lortzea. Eta orokorrean esan daiteke, ez dela negatiboki baloratu, naiz eta kasu konkretoan eta zehatzetan gehiago moldatu, aldatu egin behar den, esan nahi dut. Ez dugu uste hau denik borradore definitiboa, baina bai egia da nolabait ez dela atera edo ez da gertu holako una enmienda a la totalidad ez da planteatu, ez? Hori ez da airean geratu den sentsazio hori. Hori bai, gogoratu, eta ja aprobetxatzen dut, edozein iradokizun, eta oso garrantzitsua da iradokizunak egitea, ze orduan borradore hori bere ganatu edo gure ganatu egiten dugu. Oso garrantzitsua da iradokizunak egitea, epea ekainak 20 dugu, ja gainean daukagu, hori da. Eta iradokizun bat egiteko modua da udalean erregistratzea. Izan daiteke planteatzea asanbladan, planteatzea komunikabideetan, baina prozesuan sartzeko eta prozesuan baloratu alizateko eta hori interpretatu alizateko erregistratu behar da. Hau aipatzen duzu ez, Davidetan agertu dela, zenbait Davidetan agertu delako elegite bat, baina zuk justo gaur ikusi duzu ez, eta ez duzu denborarik izan ikusteko erregistrora heldu den, ez? Onan entorrela, irakurri dut medioetan, baina nire zalantza da, benetan erregistratu duten, eta nire kezka handiena da, benetan hori erregistratu duten asumitu izateko. Bide ofiziala jarraitzeko, eta ondorioz, erantzun bat emateko behar egoteko ofizialki. Bestalde, EAJak azken asteotan salatu du Laudioko udaleko zenbait zerbitzu publiko azpikontratatuak daudenak kontratuari dagokionez iraungita daudela eta luzapenetan ari direla lan egiten. Nola ari zarete lanean horren ari? Nik egia da, eta nire iritzia da, uste dut horrelako baieztapen batekin ateratzea oposizioa dela pizkat, alarmismo diskurso bat eta kudeak eta desegokiaren itxura eman nahi izatea. Zer gertatzen da? EAJko ondo ezagutzen du dala, ezagutzen du aldez aurretik ere gobernuan egon zirelako aurreko legegintzaldian, eta ondo baino beto dakite, badirela lizitazio batzuk udal honetan ez direlak inoiz atera, edo hamarkada bat baino gehiago egon daitezkela hori burutu gabe, ez? Orduan, egoera hori ezagututa, orain ateratzea iruditzen zaidala pizkat, erabilpen politiko bat. Horrek ez du esan nahi, egoera honeri aurre egin behar zaiola eta antolatu behar denik,
Eta zentzu horretan gure, lehenengo legegintzaldi hasieran planteatu genuena izan zen kontratazio unitate zerbitzu berezi bat antolatu, eta kontratu zerbitzu unitate horrek asumitzen du kontratazio guzti horiek antolatzeko ardura. Bai, listazio dira, prozesu nahiko luzeak eta Oso luzeak, bai, nekez. eta komplikatuak zentzu askotan egiten dutenentzako eta baita aurkezten diren hoientzako. Eta aldi berean ere gure asmoa da horiek antolatzen joatea. Hau da, klausula berdeak, berdintasun klausulak, sozialak, joan aplikatzen gutxinaka. Osea, bai egia da, alarmista den mezu baten aurrean aipatzea eta esatea zerbitzuak bermatuta daudela, eta ez gaudela bikoitza ordaintzen egoera honengatik, baina ere egia da, egoera hau nahiko errotuta badago ere gure udalean, ekiditu behar den eta gutxira joan behar den egoera bat dela. Eta azkenik ez da gai apur bat arinagoekin amaitzeko. Ekainean gaude, hasiko dira ja jaiak, eta Laudioko jaiei dagokionez zer aurreratu dezakezu? Bueno, nik uste aurreko urteko jaien ildo berdina eramango dutela, baina, garatzen, ez? Nolabait garapen batekin edo ibilbide bat egiten. Agian niretzako interesgarriena izango litzateke aipatzea nola kale animazioa eta eguneko jaiari indarra eman nahi zaion. Nik uste ja iaz nabarmendu zela, eta irizpide berdina, planteamendu berdina izango litzateke. Ere, iaz hasi ginen eta aurten horrekin jarraitu nahi dugu, adin guztietarako eskaintza bat bermatzea nahi dugu. Aurten adibidez, pertsona nagusientzako dantzaldiak egongo dira arratsaldero, edo norentzako dira, baina, agian... Generoaren aldetik, agian gehiago hori da bere publiko, ez? Izan diteke 15 urteko gazteak egotea prest. Asko maite badituzu dantzaldiak, hor izango dituzu, eta oso ongi etorria izango zara, baina negia da, tradizionalki, pertsona nagusientzako planteatzen direla. Eta adibidez ere, aur eta nerabeentzako ere, planteamendua da iaz ere egin genuen, eta hau indartu nahi dugu, egun propio bat izatea, parkean kokatzea, bertan egitera berezi bat eta propio bat izatea, beraien adinarentzako egokitua dena, eta, pizkaten nolabait bermatzeko adin guztiek daukatela aukera jaiak ospatzeko beraien gogotik, ez? Gero ere, igual bi gauza bat niri ilusio handia egiten dit, ze bada herritarrek egiten dutena herriarentzako. Eta bada iaz izan zen pizkat asmakizuna eta exito handia harrera oso ona izan zuen, parkean egindako ibilbide beldurgarria. Aurten, iaz ezin izan nintzen joan, espero dut aurten joan alizatea, ze egia da ilusio sartu dudala jakitea animatu direla berriz antolatzen. Eta, ez dakit beste detaile bat esatearren, kultura ezberdinak izango ditugu gurekin eta entzunalko ditugu edo beraiekin partekatu, hasi que hori ere interesgarria izan daiteke. Ederto, inize, mil esker, naiz eta oso sasoian zegoen gurekin elkarrizketa egiteagatik, eta ja, udan emango dizkizugu oporrak, hemen azarera gutxienez, eta berriro ikasturtea azten denean, jasoko duzu gure deia. Hemen egongo naiz. Mil esker, eta orain, Laudiotik aretara ingo dugu salto, eta kasu honetan, areta herri eskolako jaia izango dugu, gai nagusi, eta 100 urte hoiei buruz hitz egiteko 2 gonbidatu ditugu. Atxen onditxo bat, eta bagoaz berekin.
Eta, bueno, aldaketa egin ostean, badauzkagu hemen Maialen eta Urtzi, esan bezala, areta herri eskolak bete du mendeurren osoa, 100 urteko ibilbide hori ospatzeko larun batean sekulako jai egitaraua prestatu dute, eta horri buruz, mintzatuko gara eurekin, besteak beste. Esan bezala, Urtzi, hain oso moduz? No, no. Ondo, bai. Bueno, lehenik eta behin, eh, ate joka dituzue ospakizun guztiak, zelan zaudete? A ber, orokorrean ondo, baina urduri. Ninotze, azkenengo momentuko kontuak, hori, eukitea euneko unean, urduri jartzen gaitu, baina ostantzean ikuste dut, Bai. ondo gogotxu, ez da? Irrika segun aia Bai, etzea, ailegatzeko. pasatea albe bai. Be, bai. Bai, disfrutatzeko egiten Be, bai, gauzak, be, bai, baina bai, pasatzeko bai. gogoz. Ea, bai, gotzo. Eta, bueno, hitz egingo diguzu apur bat jaiari buruz, Bai. ekintzana pilo dauzkazue, eta egun osoko parranda izango da, Bai. apur bat aurkezten badiguzue. Bai, goizetik gauerako egitaragua daukagu, ekintza desberdinekin. Goizean eukingo dugu ate irekiak, nik uste dut hori bai izango dela berezia, ze aukera eukingo dugu bai eskola ezagutzeko eta bueltatze bat emoteko. Eta horren ostean daukagu dokumentala, goizeko 11etan. Dokumentala, nire ustez ez, bada festatik agian deigarriena, ez? Bai, bueno, igual gu bertan egon garelako Bai. lanean, baina bai, osea, gu hasieran pentsatu genuen jai egun bat egin behar zela, eta halan da, baina pentsatzen dugu be bai, hortik haratago zeozer itxi behar zela, eta dokumentala egitea pentsatu genuen, bai atzetik datozen edo etorriko diren ume eta familia guztia, jakin dezaten, zer izan den aretako eskolak, zenbat borroka bizi izan dituen eta bere historia. Mhm. Eta dokumentalaren ostean, Dokumentalaren ostean, eukingo dugu bai omenalditxo bat, umentzako tailerrak eta intzableak bai egongo dira, trikipoteoa, baskaria, eta horren ostean parranda eta parranda. Badauzkagu kontzertuak, erromeria, DJ, barbakoa bai, eukingo dugu. Eta egun osoko egitaragua kupletoan ikuste dut. Bai, saiatu gara egitarau bat betetzen, bai ume, nerabe eta nagusientzako guztiontzako egitarau poli bat prestatzen, Bai. azken finean, 100 urteko ibilbide horrek, ume, Belaunaldi, nerabe bai, eta bai. jende zaharra be batzen dituelako. mhm. Eta aipatu dituzue, aipatu duzue alde batetik dokumentala, Bai. baina ere liburua da. Ez da aurkezpena, baina liburua egongo da salgai argazki erakusketako hori da. tokian, Bai. areto nagusian. Bai. Bai bata zein bestea, ez da pertsona batek egindako kontu bat, sekulako lana egon da atzean. Azalduko diguzu agurtxo bat? Bai, hasiko gara igual dokumentalarekin daramagu ja urtebete lanean. Herrian bertan bilera nahikotxo egin ditugu belaunaldi ezberdinetako pertsonekin. Esperientzia izan da oso berazgarria eta oso hunkigarria. Alde batetik jaso dugulako eskolarekin lotuta dagoen historioa, guretzat orain arte ez ezaguna izan dena, kasu batzuetan. Eta gero bai izan da oso polita, ze azkenean bileretan eta kinta bereko pertsonak elkartzeko aukera izan dutelako. Eta agian aspaldiko lagunak elkar ikusi barik eman dutela denbora pilo bat, bilera horietan eduki dute aukera hori elkartzeko. Danak oso pozik atera dira bileretatik. Material pilo bat bai jaso dugu bilera horietan, eta gero behin bilera horietan jasotako informazioa behin batuta eduki dugunean, hasi gara dokumentala prestatzen nahiarekin batera, lagundu digula pilo bat. Eta nik uste dut oso pozik gaudela emaitzarekin, oso hunkigarria izango da,
Oraindik guztiz ez dugu ikusi, Guztiz ez dugu Behintzat ikusi ikusi. duguna, orain arte ikusi duguna, gu oso pozik gaude egindako lanarekin. Eta nik uste dut arekako jendea be bai oso pozik egongo dala behin dokumentala ikusterakoan. Bai. Eta liburuari dagokionez, ze plan daukazue? Ba, liburuarekin antzerakoa, ezta? Liburuaren asuntoak gu ez daramagu, horte dago beste talde bat hori daramaten. Baina bai, Maialenek esan bezala, egin ditugun bilera horietan informazio bila, bai jaso dugula Material material ugari, bai argazkitan, eta esan dezakegu liburua ez dugu oraindik ikusi, baina argazki pila daudela, zaharrak, esain zaharrak, eta nik uste dut asko gustatuko, osea, jendea oso pozik egongo dela liburu horrekin, azkenean, historia agertzen da hor, eta gure edo beraien antzineko argazkiak ikustea, danoi gustatzen zaigu estaulakoak ikustea, eta bertan egongo dira. Printzipioz liburak 8 € balioko du, eta egongo da salgai, orkentz banabil, ordu batak laurden gutxitik, ordu biak eta laurdenak arte, eta gero 5-tik 7 arte, ezta? Hori da. Horra nahi duenak. Bai, eskolan bertan, bai, eskolako aretoan, bai argazki erakusketa, eta hori aukera eukingo dute liburua eskuratzeko. Merchandising-narekin batera, uste dut. Bertan egongo da merchandising-a egun horretan. Osea, atera dituzu ere kamisetak eta bar. Bai, merchandising-a egongo da Zamarak, material ugari. saltzeko. Oso ondo. Bai, ez naiz konturatu, pentsatzen nuen Urduñakoa Oso, zela, ez? Baina ez da, aretakoa. Aipatu duzue, guk egin du dokumentala, beste batzuek liburua, auzolana izan da apur bat horregatik ere urtebeteko ibilbide ahul nolabait egun bakarreko ospakizuna izateko. Baina, bueno, zenbat jende batu zarete guztira, bai dokumentala egiteko, liburua egiteko, batzordeak banatzeko ardurak, txandak egiteko, zenbat jende implikatu duzue aretan? 100 pertsona inguru, nik uste dut, bai. Bloke gogorren. 15 pertsona gaude. 15 pertsona lan egongo gara, baina bai, 100 pertsona inguru implikatu du. Bai, hasieran bilera bat deitu genuen areta osoari. Ikusten genuelako, 1 urteko historia hori, jai hori prestatzea. Ez zela, hire taldearen ardura bakarra. Bai. Eta bilera horretan, jende nahiko apuntatu zen, taldekak banatu ditugu lanak, eta gero talde bakoitza, jende gehiago implikatu du, bere taldeko lan horretarako, eta azkenean, gero egunean bertan egingo den jaiarako belaguntza, turna, eta gehiagorik, lan gehiago egiteko, 100 pertsona inguru uste dugu bilduko dugula. Eta berez, areta, bueno, azkenen urteetan, aldatu diozue izena, Fabian de Gorburutik pasa da aretarri eskola izendapena izatera, eta uste dut, apur bate horren muinean dagoena izan zela, bueno, 2 urteko gelaren itxiera bat egon zela hor mehatxu giza gora pare bat ikasturte, eta agian horrek eman zion dimentsioa eskolari eta garrantzia eskolari eta horri esker motibatu zineten hau guztia egiteko? Nik uste dut, arriskua momentu horretan bai ikusi zela, eskolak berez eduki dau garrantzia beti, baina momentu horretan dana kolokan jarri izan, eta nik uste dut hor kontzientzia piztu zala herrian bertan eta inguruko beste herrietan ere, eta behin burruka hori irabazita, Euskal Eskola Publikoaren alde borrokan jarraitzeko eta lanean jarraitzeko gogoa eman digu. Eta nik uste dut bultzada horrekin be bai, sartu garela buru belarri 100 urteko urte hurren honetara. Eta zer ematen dio aretarri eskolak? Nik uste dut hor aretarri eskolak
aretari ematen diola, eta baita aretak areta herri eskolari. Osea, bien arteko laguntza hori dago, edo, osea, ez dugu lertzen areta bat, areta herri eskola gabe. Osea, gaur egun ezagutzen dugun areta izaera edo hori areta herri eskolatik bai, dator. Mhm. Eta alderantziz be bai. Osea, areta herri eskolak asko hartzen du aretak daukan izaera horretatik. Orduan nik uste bion arteko Bai, elkarbizitza badala. bai. Sinergia Bai, puntua nik uste dagoela. baietz, Mhm. bai, bai. Eta zuek biak izan zarete ikasleak edo? Bai, gure kasuan gainera, biok familian laugarren belaunaldia gara. Urtziren aitit eta bai nire aitite eskolan ikasi zuten, gero Hirugarrenak eta gure amek gure be bai, semea da. gero gu be bai, gure nahi arrebekin, eta orain daude gure semeak. Mhm. Eta zuentzat zer esan nahi du areta herri eskolak, zuen buruentzat, zuen bizipenentzat, ez dakit zer etortzen zaizuen A ber, nik burura. uste dut orokorrean harro sentitzen garela gure eskolaz, gure eskolak berez, eskolak berak ematen duen guztiaz harro gaudela. Eta gure eskola garaiatik nik behintzat oso zoriontsu izan naz. Eta hori bizita nahi izan dugu be bai gure semeak be bai bertan egotea, ez? Eta eskola barrutik bizitzea. Bai, gu eskolan, nahi esan bezala, pozik egon gara, Mm. oroitzapen, antzineko oroitzapenak, baina pozik egon gara, eta gero igual gerora ikusita, hori, lehen esan duguna, ikusten dugu, aretako eskolan, egon izanak, lortu izan duela, aretarekiko, ez dakit, zanetan, lotura hori Mhm. gaula, bai, azken finean, eskola horretak goazen umeak, gerora be, lagun talde bat gara, eta esan bezala, biak ematen dio eskolari, eskolak aretari, eta oso gustora, eta gero dokumentalean be egindako bileretan, jende nagusiarekin hitz egin da, eta gehien bat, danak oso pozik daude, bere gehien eskolako Bai, momentuekin bai. naiz eta denetari pasatu da, Zoriontsuak Franco izan ziren. garaiak eta bueno, borroka asko be izan dira dokumentalean ikusiko ditugunak, Bai, baina bai, gehienak zoriontsuak izan Zoriontsuak, bai. direla diote. Bai, Azkenean, ez? bai. Uste dugu zoriontsu izatea dela gauzari garrantzitsuenetariko bat. Bai, Bai, are gehiago haurtzaroan. bai. Aipatu dituzu ere borrokak, ez? Borroka anitzetara egon dela lotuta eskola, zuen kasuan bi urteko gelaren itxiera, baina hori baino lehen, ez? Arkeologia lan hori Bai. egiterakoan, ez duzu, "Oigo, hemen badago, Bai. ez? Nolabaiteko borroken kartografia luze bat, ez dakit batzuk aipatu aldituzuen edo dokumentalerako utzi nahi dituzuen. Bueno, nik uste dute sorpresa batzuk itxiko ditugula, baina bai aipatzekoa da aretako familiek egindako borroka euskararen alde. Nik uste dut hori aipatu behar Bai. dugula. Bueno, ni behintzat zeo zer baneukan entzun da, baina bai dokumentalari, bileretan izan ditugun informazio horri esker, hor badago mamitzu asko. Bai. Eta euskararen alde oso borroka gogorra egin zen, Mhm. eta, bueno, hortik aparte, borroka gehiago egin direnak, eta animatzen zaituztegu dokumentala ikustera. Bukatzeko, animatuko duzuen jendea, ez bakarrik dokumentala ikustera joateko, baizik eta jaian parte hartzeko. Ez dakite Paskarirako tiketak erosi behar direnan, edo ja saldu dituzuen. Ez, tiketak bi egunetan, bi egun jarri genituen salmenta. Eta 5 minututan agortu ziren. Agortu zen. Bai. Bekeko jaialdi bat izango nire, ez? Bai, beteko Bai, genuke be, bai, bai. bai. Orduan, ez dakit, animatu nahi baduzue jendea,
aretakoa izan, aretakoa ez izan, zuen tartea da apur bat, publi apur bat egiteko. Ba bai, aukera izan ezkero, ba, gure plana ezin hobea da, 100 urte hain erraz ez dira betetzen, orduan horrek ere bai badauka garrantzi handia, eta nik uste dut hori orokorrean danok ospatu beharreko kontu bat dela. Mhm. Eta gero, ba hori egitaraua oso polita dugula, eta jabea da, hori da, osea, primeran pasatuko dugu. Orduan, ba bai, animatu daitezela etortzen. Nagusi, ume, edo nahi duten, baskerirako ez dagoela tiketak, baina hala ere, ditugu Bai, gero barbakoa ekintza egin Bai, bizia, bai. ondo pasateko, eta Bai. jal bat denez, Bai. primeran pasateko guztion artea. Mhm. Erto, ba, mil maialen eta urtzi, Zeuri. Zuri. nola ez, gonbidapen hori luzatzen diogu ba, saioa ikusten duen jende orori, eta, bueno, ba, ospakizun usain honekin joango gara saioa agurtzen, egingo dugu etenalditxo txiki bat, eta zuzenean ja, agurtuko dugu hurrengo astero. Eta esan bezala, gaurko saioan, bueno, ba, Laudio eta Areta izan ditugu fokoaren azpian, eta hurrengo astean izango ditugu, bueno, ba, gai nahikotxo batzuk ja zigara jorratzen, eta bitartean, ze badakizue, hurrengo astean berriro ere ordu batetan egongo gara hemen emititzen, uda hasi baino lehen egingo dugun azkenengo saioa izango da. Gero, hurrengo ikasturtera arte itxaron beharko duzue azalera ikusteko, baina bitartean gogoratu bai aste honetan zein azalera amaitu ondoren, aiaraldea.eusen baduzuela eskualdeko informazio guztia, bereziki ja asteburua hurbiltzen denean, ba, agenda ataria duzuela, eta bestela, ba, bueno, egunerokoan sortzen diren berri guztiak, eta esan bezala, hurrengo astean ordu batetan, izango dugu denboraldi honetako azken azalera, bitartean, ondo pasa, zaindu eta laster arte.